Jaun Andreok, pilotazaleo zer modu zarete? Bilboko Bizkaia pilotalekuan gara eta txapelketako bi partide izango ditu gaurko jaialdi bikainak. Lehendabizikoa maila nagusikoa izango da. Partida nagusiarekin abiatuko dugu emanaldia, lehenbiziko partida. Urrutiko etxeak eta Albitzuk jokatuko dute Altuna eta Tolosaren kontra. Bi puntu dituzte gorriek, hirugarrena lortu zuten lehengoan Eibarren urdinek. Eta ondoren, bigarren mailako, promozio mailako partida jokatuko dute Larrazabalek eta Ezkirotzek alde batetik, Espositok eta Bikuinak bestetik. Abel Barriola, Gabon! Gabon, Xavier, eta pilota zaleo. Beno, ba, Bilboko Bizkaia pilotalekuan eta jaialdi ederra benetan. Bai, jaialdi ederra da, bai, bereziare bai, ez? Bilbora gauetan eta oso gutxitan etortzen gaustiral gau batean eta alde hortatikan berezia da, eta, bueno, kirol mailari behitu ezkeo, jaialdi bikaina da, bai, oso politia. Bueno, eta funtzionatuko balu, gehiagotan jartzeko modukoa, nahiago genuke. Bai, nahiago genuke, bai, alaxe da, frontoi ederra da, eta onerare ostiral gauetan eta etortzea, ba, bueno, jende etorriko balitz, nahi genuke guk ere, bai, noski. Bueno, urrutiko etxeak eta Albitzuk azken bi partidak aldu egin dituzte, Altunak eta Tolosak berriz lehengoan biek jokatu zuten asko. Altunak bereziki, favorito urdinak direla ematen du. Hala ematen du, bai. Nik uste joku puntu hobexegoan iristen diela, bestalde batetik esan behar dare, bai, bai, egia da azkeneko bi partiu galdu dituela, baina hasieratik onaino, txapelketa oso erregularreiken, nahi, urrutiko etxea eta Albizu, eh? Alde hortatik iduitzen zait, partiu irekia, baina favorito, bai, Altuna eta Tolosa, Altuna ia beti favorito izaten delako, eta Tolosa azuk esan bezala lehenguan ere osongi jokatu zuelako. Hauxe beraz gure gaurko eskaintza, etenalditxo bat egin eta berehala gehitu zuen lehenbiziko partidarekin zuzen zuzenean Bilbotik. Urrutiko etxea eta Albitzu gorriz, Altuna hirugarrena eta Tolosa urdinez. Eta epaileak dagoeneko begira begira. Amarrak eta laurdenean janko hasteko moduan. Eta honen ondoren promozio mailako partida, hori ere oso erakargarria. Larrazabalek eta Ezkirotzek jokatuko dute Esposito eta Bikuinaren kontra. Hemen txegituzue bigarren partidako lau pilotariak. Larrazabal oso gaztea da. Eta nik uste Espositoren kontrako partidak bakarriko jokatuko dituela gorriz honek. Bai, bai, alaxi izanen da, bai. Oso gaztea pilotari berri, oandela gutxi etorri, eta bai. Baina, profesionaletara, are iritsi bai. Berriagoa baita. Alaxi da. Odei Esposito. Eta urrengo debuta, errege egunean izango dugu. Eibarko astelena pilotalekuan, Arkaitz Eskutzarena. Halaxe da, Arkaitz Eskutza, eta bai, atzelari dotorea da. Ikusteko aukera izan dudot, ezker eskuin bikainek, kantxan ongi muitzen da, indartsue da, mutil garaie da, esan nahi dut, eta ongi ine. Atleta da, gero hor, ba, defentsan aibar dunen, edo estu xamar dabilenen, hor aireko joko horretan ere, batez ere bolea oso ona dauke. Ez eraman bakarrik eman ere iten dio boleaz, eta egi esan pilotari honek itxure bikaine dauke. Bueno, ba, afizionatu mailan azken partida bihar jokatuko du. Urte zarregunez, Zaldibarko Olazar txapelketan, 2015. edizioaren finala izango dira bihar. Zaldibarko Olazar pilotalekuan arratsaldeko lauretan hasita. Lehendabizi lauterdian emakumeen finala. Aldai eta Arrizabalagaren artekoa, egungo bizar nagusiak horri izango dira. Zaldibarren ere, ondoren Aristegik eta Zubizarretak ere, lauterdian neurtuko dituzte indarrak. Eta azkenik, Binakako partidan Murua eta Eskutza izango ditugu Lafuente eta Aldaberen aurka. Final ederrak dira, eta esan dugun moduan, bihar arratsaldeko lauretan hasiko da lehenbiziko partida. Sakea gorri, urrutiko etxearentzat. Eta txapelketa pixkenaka badu aurrera. Eta guan diken hor, elordi eta zabaleta daude, irla batean bezala, jokuz
asko jokatzen, irabazi dituzten guztiek irabazi, eta nola irabazi gainera. Nagusitasun ahundiz irabazi dituzte denak. Bai. Ahundiz. Baina bestetan, beste bikoten artean borroka ahundie dau, eh? Bai, bai. Berak ere, Altuna eta Tolosa hiru puntu dituzte okerrezpan hau, urrutiko etxak eta Albizu bi, irabaziko balaute berdin juta, egia da, Altunak eta Tolosa irabaziko balaute, jo, tarte txopolikia eta pentsatzekoa da, hemendik aurrea bikote bakoitzaren aukera gero eta garbiagoak izatea, gorako doberako. Baina momentuz ez du. Eta saikapenean okerren daudenak ere, puntuz erkinen daudenak ere, lehiak horri izaten ari dira. Hoi da, alaxe da. Lehiak horri izaten ari dira eta partiu gehienetan irabazteko aukerak izan du ditu, eukit juitu. Hasi dauak aurko partida nagusia. Tolosak bik. Kain, erantzun dio sake horri Albizu. Atzean Albizu nagusitzea bai. Ezinbestekoa. Hala ematen da. Gorrien aukerentzat. Halaxe ematen do, bai. Bi gauzik horrek, batetik esan nahiko lukelako, Tolosa bera behartzen nahi diela, eta bestetik Altunak ere, jokatzeko pilota, jokun sartzeko aukera gutxio. Tanto ontan, garbi eta garbi ere ikusten. Altuna urrundik sartu da. Da edo sartu barbado urrundik sartu da hiela. Hoi nahiko du egorrik pentsatzen du. Eta pilotaririk haundienei eta altsuenei ere zenbat eta urrunagotik lan egin behar izan, orduan eta gehiago kostatzen zen. Hogeta lauterditik sartzen duen. Sartzen dute, eh? Baina arkere lauterditik arrisku txikiagoa izango zuen, piti goeño. Lauterditik sartuta niongo aukere getzion maien aurkari, bakarren baten ala izan entzen, bino, askotan ez zaiti duitzen. Zaila da. Urrutiko etxea, ongi moztua. Jeitsi Albizu. Lehenbiziko tanto hau. Erra dute berotzeko. Ai, ai. Mikel Villa. Ez du bihurritu. Pilotak fintxa amarra ematen du, eh? Frontesetik irtera daukena, eta boten ere arroxa amarra. Ta... Hala ematen du, bai. Maneiatzeko eta... Arroxa amarra ematen du. Ara, bai. Hormabikoa. Eta hemen urrutiko etxeak keinu egin dio Albizuri, baina Altuna ere horratzean baitzaukan. Eta eragozpentik iren bat sortu dio horrek behar bada Albizuri, baina ez noski epaileek esku hartzeko modukorik. Hor Zabalera zifoa harrapatu du jokin. Bat eta huts. Hasieran aipatu duna ematen du, ez? Atzen nagusitu nahiko duela eta lehenengo tantoa bestik ez da, baina Xabi Tolosa biken erantzun du eta gero ikusten da lehengo ian den ikusi ginuenaren segira ematen du, ez? Alegia, Jokin Altunak hartzen duen, arrisku sentsazio ematen du, guain ere hiru pilotak adoio ditu eta baten tantoa bukatu du. Erdi-erdiko sakea, baina luzea. Bederatzi terditik eraman. Formadikoa boleaz. Gonzuko Mikelek ongi. Tolosak eskatu eta eutsi. Albizu. Seitik eskuinez. Arro-arro. Eta zazpiter dira eskerrez. Oinetara jogatu nahi izan du Jokinek. Ongi Mikel. Otamano altura. Jokoan pausatua. Erki urrutiko etxea defentsan. Bizi hasidie lauek ere, eh? Dai, dai. Gantxoa. Olea. Horda Tolosa. Oso ongi, Xabi. Yeah.
Zeralbitxu gazte zartada eman dion. Eta hori erantzunik gabe, behar bezalako erantzunik gabe, geratu da horrei merezi zuen tanto izatea. Gazte zartada eman dion, eskuan, pisartu, arrotu, eta gainera baztertu. Ikusgarri eta dotore izan du da, zeungi joan den bile gaina, eta jo bartzen momentun jo do. Bana. Eta egi esan, hasiera honetan, lauek ere, ongi hasi dio. 180. Eun niruro hiri, benetako dirua. 180. 60. Urrutiko etxea. Okora urrutiko etxea. Atzera altunak. Zortzitik Tolosa. Zuen aukera aukerako ere. Aukeran duxen margurutzatu da. Atzera albitzu. Jokinek luze luze. Keinua ona. Atzera Tolosak. Eman dadoa. Ole utzi dian. Goxo-goxo altu ere eman, eta Jokini altunari ez utzi jartzen. Kapora. Ezkerrez gehiegi zabaleratu du hor, eta ondara. Eta bat, berriz ere urdinak aurretik. Eta berrie. Eta, bai. Ez aurreko batera izango dute. Ez diet zer jakin erazi horri egita. Ja, horregatik entzatot. Bado altuna. Niri iruditu zait, gorriek urdinek lehen ateratako pilota berakin jarraitu ote duen, baina ez dakit. Gantxoa mozmotzean, eraman Mikelek ez. Iaian geratu da. Abazkarragoa izango da. Ala ematen do, eh? Saken ere, pote indunen, zente ibili da, eh? Nik uste larru bizigoa dela, bizigokoa dela. Urdinek atera duen pilota hori frontisetik eta irtera, zon jo lurren pixkarema gelditzen ote zen, gelditzen zela ematen zuen, eta hau berria ote den ematen du. Bizi, horri zendu du sekretua. Eta utxa falta zuen, eh? Bai. Txapa gainerako. Oztu altunak. Tolosa. Xabi. Hau bestelako pilota da, bai. Altunaren sotamanoa. Zulo ondia dago. Atzera. Eraman albitzu. Ikai. Azte puntoa jokatu. Hori da pilota ungu nuitzea. Hori da urkariak dantzan jartzea. Aparta izan dira. Zoragarria izan. Nola, muitzu kanpotik ikusita erresa ematzen dobi. Oso zaila da bitxea. Inondien txoko guzi bilatu txobe da hemen zabalera. Gero, ekarri hazi aurrea, albizu, eta nora jodun. Xeda inonez daun tokire jotzea, eh? Bai, hori xe. Eta pilotan artea. Laut erdian pumpa. Arro eta luze erdikoa. Sotaman ozeran zundik Mikelek. Eraman Jokinek.
atzera Tolosak. Bost eta bat, partida hasi besterik ez da egin, eta altunak jada lau egin ditu. Bai. Eta ipatzeko iduitzen zait, ze ongi muitzen eden pilota, baina abia durare bai, eh? Hau, haundi eman dio, eh? Hanketara naita, ez pentsa, itxuitxun jotako izan du denik ez hor. Hanketara zegoen tokirik gaiztonera, Josezaken tokirigia gaiztuen eraio du, eta hoxe, aipatzeko edutzen, ezkerzain eskuin sotaman osartu denen ere, eskutik bizi ateratzen zaio pilota. Urrutiko etxea, eraman bai, baina kendu ezin, alere oraingo honetan txapara joan zaio amezketarrari. Dean, hartu behar izan du pilota, eta hortik ere gehienetan asmatzen du honek, baina orain honetan txapara joan zaio bi eta bost. Eta berriz ere horre bolada batean jokoa izan den hartara ekarri behar daukate urrutiko etxeak eta Albitzuk. Hala ematen du, eta partiduak ere olako bolada, ikusiko du nondi joaten den, minio olako boladak izanen ditula, eh? Non jokine pilota aurren hartzen baldin bado, one down momentu ontan, garagarri erreiz bukatzen do tantoa, beti arazoatan jartzen ditu aurkari, eta bueno, erritmo lasaixe gori, ba, pilote luzegoak, eta nik irudipena ematen du gorri entzako hobe haute den. Gantxo ederra urrutiko etxeak, sotamanoa, nora, errebotera, errebotean, garbi gainera. Haze tantoa egin duen Zaratamara, ikustekoa izan da. Gaina izan du da, bai. Ikustekoa. Lehenbizi gantxoa osongi bihurritua, behira. Eta... Hor, asko behartu du, eta gero aurrera egin, eta... Eskuan bikain sartu, hemen arrotzeko beldurrik ez dago gainera. Eta begira. Gutxitan ikusten duen xabe, ratzelarik kolpea tiatzeko aukeraik ere ez izatea. Eta hor ez du inongo aukereik egitu Xabi Tolosak. Sotama nota, tanto aparta urrutiko etxean, bai. Erantzun bikaina Tolosak. Erori egin zaio hori. Anoetarrari. Zintzurra guztitzera dator. Lau eta bost. Gorri ere bere pilotatera due. Eta Aitzol atutxa. Aizkolari haundia. Txapeldun haundia. Ikusleen artean. Esaten nahi nintzen hoxe, gorri bere pilotatera due, ematen do frontisetik irtera gehiago do daukela, eta erak ematen dioanen edo dominatzen nahi den bikote horrek urrutiago jartzen du pilota. Urrutiko etxearen sakea. Joan oso azkar egindakoa eta manalere altunak atzera Mikele. Era manta toki ez azkar hartu duen altunak. Oso gio. Albitzu. Ongi Xabi. Seitik. Barruan izan da. Urrutiko etxea bila, txokoan utzi du berriz ere, eta orain honetan bai! Ez
sartu, eskuan behar bezala sartu Joginek, oso behartuta ere iritsi da. Eta amorrazio eman dio berari, eraman ez izanak, baina erremate oso da, izan da urrutiko etxearena. Eta graziarekin ikusten ditut bigorriak. Bai, grazikin daude, bai. Eta hasiera poli ona izaten nahi da, Bai. Hasiera ona izaten nahi da. 146 pilotaka da. Amar tantuko, amabost pasatxo beraz. Amar tantuan 146 eta egindako bi urrutiko etxeak, lau altunak, zor eta beste bat albitxu gerrebotean egindako aura ere aparta. Gauza on asko ikusten ari gara. Ezker zeharra luze-luze, bildu. Pilota urruti egoi hartzen du, errezago ateratzen du oro arretik, defenditu barbadu ere, nahi da guain ere. Gehio behartu Xabi Tolosa eta errezago pasako altuna bere. Gantxoa zuzenean zabalera joan da Jokin kontra erasoan. Keinua bikaina, atzera Xabi, eutxi jonan derre. Moztu. Eman dio, Jaso Mikelek, eta bihurritu. Bizitasun apartarekin jokatzen ari dira. Ez du gozatu Xabi. Atzera Jokin altunak. Zortzitik albitzu. Ona da, pilotaka da hau. Atera. Tolosa. Uso pikaina, eraman. Hor da Xabi. Aztertu intzaio, baina ongi atera du. Ezker sota mano altunak, bolea zeutxi. Azte tantoa jokatzen ari dira. Aparta. Intentsitate handikoa. Bai, horixe. Eraman Mikelek hankabaten gainea, baina. Tolosa, pixka bakainera. Etorri zaio ongi atzeratua, ibili egin behar. Albitzuk, eutxi. Ez du hor bihurritu. Xabi. Atzera urrutiko etxea, azte tantoa. Ondo merezitako txaloak. Txokora, eara, erren batek, bikain jaure. Sei eta bos. Zer nolako tantoa jokatu dute. Zora garri amenetan. Eta beste 49 pilotaka da. Eta partida eten beharra ikusi dute. Urdinek, Mikelen eta Jon Anderren erreakzio bikain hau nola baiteten nahi eta bostanto segidan egin eta aurretik jarri dira iragarkietara goaz. Hori ez. Eten aldia. Urdinek eskatua izan da. Azken bostantoak jarraian egin eta aurre hartu baitiete urrutiko etxeak eta albitzu. Intentsitate haundian jokatutakoa da. Orain arte ikusi dugun hau, partidaren lehendabiziko laurden hau oso ederra gustagarria. Bizie izaten nahi da. Bai. Erritmo handikoa eta bak gizu edozein kirolek pilota barne abiadura daunen tarteko oraindiken ikusgarriago izaten da. Ikusgarritasun handikoa izaten nahi da hasiera hau. Nola den, pilota bost eta bat aurretik jarri dienen, zaila ematen du urdinei aurreikia. Hagoen behida, beren pilota atera due, beren gustoko pilota gorriek, eta urdine bezala xe, guain bereiek, tanto bola datxo. Eta urdinek asko zestugo da bilz. Sokoan zora garrera utzitakoa, pika imikera. Eta altunak lau egindako ditu, baina urrutiko etxeak beste horremeste, eta aleri galdu gabe gainera, Mikel. Eta hasieran defentsa nahi behar izan dugu gehienetan, baina gainera sorok aukera getortzen zizkio eta earki baliatzen, eta zenbat aldizai den txokoan uzten,
Zan du, jo pare bat ediru bat osongi biurritu gurutzatu, baina askotan nahi da txokoan uzten saiatzen. Eta lortzen. Urrutiko etxea. Gero bizitasun hortan nahi duipena da eskerroneko agie pilotak ere bai, eh? Frontisetik ere badu, eh? Geixio gutxixio, baina ateatzen dira eta horrepetak ere abiadura puntxu bat ematen dio. Eta politiego izaten nahi da horretatik ere bai. Ezkerra irean, luze, bikain, aurrera doa, bolea, ez du bihurritu. Atzera jokine. Ezkerrea gaina. Eta eramaterik ez. Bai, aukera polita izan du, aurre orain ere ezkerra irea oso bizi eta dotore jotakoa izan da, eta haren ondoren normalean hain ongi egin oiduen horretan, ez du asmatu. Boleaz bihurri biltzen, ez du asmatu. Eta altunaren pilotaka da hori baztertu egin zaio. Albitzuri 6 eta 7. Urdinek zuzenen saskire joan die, eh? Bide, horresaten dio Jokinek Xabi Tolosari. Hauten du barri. Azpi azpitik, aurrera tu eta bolea zerantzun dio Mikelek. Moztu. Albitzu. Ez du gozatu Xabik, eta bi pilota garbi ditu galduak, biak ezkerrez gainera. Ezkerrez berme handiko pilotaria da, baina ezkerrez batez ere. Bai, ezkerrez eta hori da. Ezkerrez posture oso naturala do gainera. Irudipena ematen dit, hemen beti pilota pixka bat beste frontoietan minio geixoa altxatzen da, eta galdu ditun bi hoietan, eta behin edo beste gertatzen nahi zaio pilota esaten den bezala jaten nahi da pixka bat. Gainera gizartzen da edo gainera etortzen zaio pilota, eta ez du horregatik galdu ote dun, eta neurri hori ezin hartu zote da bilen oso ongi. Luze ateratako sakea. Eraman. Gantxoa ona, jaso altunak, bolea bihurria, hor da Tolosa. Eta bederatzira jo gainera. Altuna. Xabi. Txokoan, hor da Jonander. Erraz heldu da eta zortzian jarri du pilota. Urrutiko etxea. Gantxo ona, jaso altuna. Bolea, zainona. Atzelarintzako gorra izaten bai, da, eh? Bai, bai. Bientzako ere. Asko ibili beharrean, bai. Biak ere. Atzera Jokinek. Txamparen behin menean. Ongi jeitxia. Zabalean jokaldia. Sotamanoz. Ongi anoetarra. Hau ere, gorra tanto. Bai. Gorra eta muitxu, eh? Oain ere Xabi nora joan barri izan du, aurretik Albizu, Altuna Zabalera, urrutik etxea Zabalera, Txokora, lau egasko muitzen. Erra. Ez du gozatu Tolosa, Sotamanoz Mikel. Albitzu. Ongi joan da, baina ez du gozatu. Gero boleaz jaso. Eman dio.
Atzera, Jokinek tanto kogor. Bai, oi Jonan derri nik uste paretara sartu nahi dozula bolea hori, ez tolortu, eskuina etorri zaio Jokinek eta baikat bikain aprovechatu de, eh? Ja, bizi dago Jokinek. Bizi dago. Bizi dago. Bizi ateratzen zaio. Zazpi eta zortzi, eta Mikel Urrutiko etxea, nik uste, aspaldiko momenturik oberenean dago. Posible da, bai. Bai, kantxan gaina alaiago bezala ikusten da, mugimentuetan eta dena. Motibatuago, hau da, lehen esaten ginuna, hor goleak da, indarra bai, eman dio, baino. Gozo jo du. Bai. Baina erdian utzi du eta pilotak zekarren indarra aprobetsatuz oso ongi atzeratu du. Eta hoi oso ongi tendo Jokin Altunak, eh? Askotan aurkari indarra ematen dionen hor behideian gerri esartu eta esku oso ongi sartzen du esku gozoa baita. Partida berdintzeko aukera urdinentzat. Berreunda irurogeita emezortzi pilotaka da. Dagoeneko. Bikaina. Bai, ezkerrea berriz. Jokoan, hor dira biak, Mikelek eraman du. Keinua oso ona, atzera Xabi gurutzatu gainera. Eraman urrutiko etxea. Jokoan pausatua, hor da Mikel, baina eraman denik ez duzu. Baina horrein ere zenbat behartu ditu. Dituzten Altunak egindago keinua ere erki aprobetsatu. Tolosak eta... A, dos, jaun Andreo, gados! Eta berriatutik iritsi zaizkigu albisteak. Buruz buruko zesta punta txapelketak gaurkoa zuen azken eguna. Hirugarren eta laugarren postuetarako partida. Bi joko eta huts irabazi du Aimarrek Olaranen kontra. Eta emaitza berberaz, bi eta huts nagusitu da erkiaka ere Lopezen kontrako partida. Iazko bi finalistak izan dira. Eta gaur lehendabiziko jokoan erkiagak amabi eta bost nagusitzea lortu du eta asko asmatu omen du errebotean batez ere eta tantu ikuskarriak egin omen ditu eta bigarnean amabi eta sei alegia garaipen oso oso garbia Zorionak txapeldunari hirugarren aldiz erkiaga buruz buruko txapeldu ze tanto hau ere nuitu eta bukatu eta ez dakit beteranoek ez dute duten ordainduko erritmo hau. Abel, orain arteko partidetan azken zatian bai. Larriago ibili dira eta ez dakit gaur ere ez dute doan oso oso exigentea. Bederatzi eta zortzi, bai. Irureun eta zortzi pilotaka da oso bizi jokatzen ari dira. Oraingoan etenaldia gorriek eskatu dute, iragarkietarakoaz. Bederatzi eta zortzi azken tantoa ere oso oso gogorra, ongi jokatua, bikain bukatua. Dotore 100 a 70 100 a 70. Ados pilotako pinakako txapelketa pixkanaka bado aurrera. Gaur zegaman izan dira partidak, giro agitz ederrarekin antza denez. Lehen da bizikoan Iturriaga eta Galeano nagusitu dira. 22 eta 17 Etxebeste eta Kapellanen aurka.
eta bigarrenean Etxekolonea eta Mujika nagusi. 22 eta 16 menderatu dituzte Arrieta eta Zabala. Tolosa. Kantxoa. Eutsi Altunak. Atzer Albitxu. Moztu Mikelek, baina erdira. Eta gero Jokin. Oso oso bizi dago eta honek aurkarien arteko aldea tartea haunditu egiten du eta gero hori lortzen duenean lukatu ere inor baino aixago. Xabi Tolosak ez du hau eramaterik izan, aurrekoek baino zaitasun ondixeagoa zuen, etzen aurreko biak bezain garbia behar bada, baina hiru galdutako jada anoetarrak bederatzina. Erantzune oso nahi izan du da hemen atzetik Albizuna, Altunari kendu. Eta ez da oso tasartu, baina pilotak edo ibizi zijoan, Ungi ukituta zijoala, esan. Bai. Ez da aurreko biekin parekatzekoa izan lugar. Ikusiko du lehen aipatu dozona ala da, batez ere pilotak da asko eta batez ere ritmo aipatuko nuke, bizi jokatzen nahi die. Ta zuzen biden, olako partiutan, bigote batek edo bestek, bukaeran ordein lezake, ematen do beteranoa guardien bikotek, abeti geixio ordaintzen duela do justu guidisten ote dien, baina bueno, ez dakio ikusiko du argi dagoena da, bikote bakoitze bere pilota ateratzen duen aukariri miniken diola, Oain arte behintzak gehienetan. Batzuk erosogo eta beste deserosogo. Oipure apartaroa, bikaina. Amar eta bederatzi eta lehen erdi hau. Gozamen mutxa izaten ari. Zenbat tanto hon eta zenbat erremate hon ikusten nahi gara. Gaina ez da, ongi bihurritu eta teknikoki batea do bestea joak izan bai, abiadura aipatzeko ere bai ibiltzen zen. Hau ere ziztu baten artea da, Aparta izan da bai, eta urrutiko etxeak zenbat egindako ditu, bost egindako alderik galdu gabe. Altunak zazpi egindako galdutako bat. Zer Albitxu. Ongi anoetarra. Oinere, Piskaba gainera etorri zaio. Nik uste beste frontoetan min arazo gehi edukitzen nahi dela gaur Xabi Tolosa hortan pilotara jartzeko garaien. Zarta dau. Txokoan zora garri dutzikagoa. Jaso Albitxu, nola heldu den. Urrutiko etxea boleaz. Bizi. Eta hemen belaunetara etorri zaio. Baina Altunak eman dion bizitasunaren ondorio hori ere. Amarna. Hau ere bizie bai. Hau zer zematuko du, egindakotzat, galdutakotzat? Nei ale ditzen zait. Egindakoa, bai, eman dion abiadura meritu handi egitu baito. Hemen ikusiko da, urrutiko txatjarri izago, hamen ez dio deustako den boik eman, Hor ja ez zitzun gorputze aldatu. Eta pilota berakin jarraituko du, Korrezpana urdinek, ez zitiez, askire joan. Altunaren sakea. Motzean gaizto aurreratu eta Sotamanoz eraman urrutiko etxeak. Eta Albitxu galdutakoa oraingo hau. 11 eta 10 lanerdietan 348 pilotaka da.
15 minutu terdian joak. Altuna. Ibili egin da pilota hori. Asko, eh? Asko ibili da, bai. Eta ez dio zuzentzeko denborarik eman albitzuri. Errepikapenean ikusiko dugu. Oartu denerako, bai, gainean zuen pilota. Beno, ba, lehen da biziko erdia oso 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 polite izan da, ez dadila eskasako izan bigar. Amabi eta Amar, Altuna eta Tolosa favorito argiak ziren. Eun irurogeiri ziren parioak partida hasi aurretik, baina oso ongi eusten ari dira Urrutiko Etxea eta Albitxu, eta aurretik ere ibili dira bolada batean, eta ez daude hauek denbora pasa etorrita. Ozka egitera etorri dira eta bizi ikusten ditut gainera. Kamiseta ofizial bat irabazteko aukerari nahi baldin baduzue, kamiseta ofizial baten zozketan sartu nahi baldin baduzue, aski duzue eitb.eus zeharmarra pilota helbidean sartzea. Jardunaldiko pilotaririk hoberena hautatzen laguntzen badiguzue, zozketan sartuko zaituzten. Atzera jokinek, erra sotan. Hortzi terditik Albitxu. Ongi Mikel. Azta sartu hor. Jokin ere ez. Pilotaka da, erre izan da, ano eta raena. Atzera Altunak. Basta, pasa egin. Eman egin dio. Ez arrastoak ongi neurtu bakarrik. Hanera, abiadura ikaragarriarekin egindako jokaldia. Bederatzi egindako, amairu eta amardoa zela. Ederra izan duda, bai. Gero, gaina nahiko goiti zetorren pilota, esan nahi dutorren goiti datorrela olako, olako zehaztasunekin jotzea eskuineko txapari dagokionez, eskuineko arrastoi dagokionez, nio ez da erresa ba. Antoa, Jaso Altunak. Pausatua Roxamar, erra zeldu da ataundarra eta bederatzian jarri du. Mikel engantxoa, kontra erasoan Altuna, horrez oso egoki, moztu Mikelek eta pasa! Jokaldi kaskarra izan da Altunaren dejada hori, eta Mikelek abiadura eman, eta gorrien amaikagarren tantoa erdietsi du. Atzo ikusi ahal izan zenuten Hernaniko Galarreta pilotalekutik emanik. Erremonteko binakako txapelketaren finala. Eta final estua. Eta ona jokatu zuten gainera. Eta erremonteak ere bizirik jarraitzen duela, Abel. Ba, eta albiste harra da gaina. Eta bizirik eutsi nahi diotela. Bai, eta okerri.
Espano gaina ikusle asko Erremonteko partiduak ematen dituztenean eta hori albiste oso ona da, nola ez? Beti du irudi erromantik hori, ez, garai baten Erremonten jokatzen zenen eta frontoia betetzen zenen eta makina bat pila bat profesionalta zeudenen eta bueno, ura beste garai batzuk ziren, baino argi dauna da ziri manten nahi duela eta lortzen nahi diela eta esan bezala, ikusmine sortzen dula, hori da albiste ikonena, ilusio sortzen dula. Atzo gehiago izan ziren Segurola eta Larrañaga, azkenean gauzak estutu zitzaizkien, asko estutu ere, gain gainera etorri zitzaizkien Goikoetxea eta Barrenetxea, baina merezitako txapela eskuratu zuten, behondaiela zorionak. Jonander Albizungatik behin bino gehiotan esan du lan asko iten du natzelari dela, asko, horrelariri asko launtzen dio defentsako lan hortan eta txokora joaten eta iruditzen zait, guan pixka bat, momentu txar bat edo pasatzen ari ote den. Ez do, pilota aleike galdu, partidu hasiera luzen, eta guan bi galdu ito eta guan jokin altuna berari pilota kentzeko ere arazo gehiago egitzen nahi ote den iruditzen zait. Errematerako aukera horiek, ugaritzen ari ote zaizkion, bai, amezketarrari. Bai. Atzera urrutiko etxeak. Jokoan ikusi eta heldu eta kontraerasora pasatu da jada horreztu ezkerruan sartu atzera albitxu. Atzera etorri eta koordinazio hori gabe jo du azken pilota. Eta tartutxo oso polik iriki du egoen urdinak, eh? Bai, ba ote doa zen ematen du, irudipena. Bai. Hala, ematen do, oker ezpano gainea urdinek gorrik ateratako pilotak nahi die. Hasiera baten eta atzeraka etorri eta ezkerromak ere lagundu ez du egiten hor eta Jaso Albitzuk altuna. Atzera Jonanderrek, pilotaka da luzea oso errebote ingurutik, Jaso Tolosa. Hau ere urrundik, baina eraman. Ezkerro, gomen sartu zaio, Mikeli. Ongi, Xabi. Osta, osta, baina barruan. Altunak den alde zuen erki guzti zengainatu du, erki bihurritu du. Efektua ere doktore eman dio, baina txapara joan zaio. Eta altunak 9 egindako eta 2 galdutako ditu. Biak ere txapara joandako erremateak den alde zuela eta tanto izatea merezi zutenak. Bai. Bai, Jokine gaina, nik uste debutatu hasieran taitzular horremeste aldiz ziken, hainbestetan niken hori, bine, guain, hemen Zabal aldera ongi iristen baldin bada, berak askotan efektuak injokatzen do, eta hor, txapa gainen balitz, arazo handik izan entzitun urrutiko etxak, ze iruditzen zait, Mikel Berare, tanto bukaeran ja, nekatu xamarrote zegoen, hor defentsarako eta. Urruti. Ez du protestarik ere egin, baina
zen, baina hor urrutiko etxea zegoen. Amairu eta amabos, oso bizi egindako errematea. Eta txistu horiek guztiz lehikuz kanpo. Egira. Botore utzitakoa. Ez dira, ez hartarako denborarik egin, altunari. Eta txokoan, nahi da tanturik egin iken, eh, San Berbano? Zazpi egindako ditu. Aldutako bakarrarekin. Ez geratu zaio, jaso. Ba, balio ondikoak izan daitezkeen bitantoen dituzte orain segidan gorriek. Joaten alde egiten ari zitzaizkian eta ongi eginda, baina ongi bildu. Hortunak eta orain jonan berrek, suerte handiz egindako tantoa, ezkerrez oso gaizki joa izan da. Baina dejadarik oberenaren pareko, amalau eta amabost. Etxe denaldia egian, ez du ematen. Luko xabiska baten bine etorri da. Xabi, bizigarri biska bat. Bai, ba, abantaila oso politia zuen, urdinak eta denbora gutxin. Denbora, diete, ba, eh? Oso denbora laburrean. Gain gainera etorri zaizkie. Jaukin altunan txapa, gero txokoan utzitakoa, eta guain iesin da, baina zuk esan bezala, tokirik hobenera joan da, gorrintzako. Eta momentu zaila zirudiena bere jentzako, behida, ze ongi atea dien. Urrutiko etxea. Jokinek. Albitzu. Gantxusa. Eman altuna. Erki atzeratu dago. Hemen da. Hemen da Jokin gainera. Eta eraman. Eta karrilek eraman da. Karagarri. Jende azutik. Atzera urrutiko etxea gori ere gainean da. Eta gainera kendu. Eta atzelariari bere leku hartzeko denbora eman. Berak jo du alere. Saiatuko da, batako hor berak eta azkenean Albitzu galdua izan da, baina Jokin Altunak tanto honetan egin duena sekulakoa izan da, entzun, entzun. Ba, orain arteko txarno zapadalari gaundiena. Bai. Zer nolako pilotak eraman ditu. Eta hor Albitzu penatan. Nola ez, baina ez sinestekoak izan dira Jokinek eraman dituenak, beire. Aukora joan dena. Aukora joan zaiona. Baina aurretik beira. Hau, asko ibili da pilota hori, eta arrastan noraino joan den, bai mantsoagatik zutitu ere. Eta gero atzeraka abiatu, eta ara ere heldu egin da, eta gero pilota begiz galdu ere ez du egin une batez, eta nola jarri behartzuen ere ikusi, urrengoa airez eraman, eta kendu gainera, atzelariari bere lekura joateko denbora eman, eta azkenean Albitzu galdu. Amasei eta amalau sekulakoa izan da. Hoitena da, indarra, auspoa, sasoia. Eta pilotari izatea, ba, eta pilotari izatea. Postura horietan pilota eskuntzartzea. Pilotari izatea gare bai, bai, alaxe da. Askotan ari da Mikel hor, sake labur horietan aurreratzen. Denetan. Ona, antxori. Gero aurrera egin du, eta ongi moldatu. Albitzu, ezker sota manoz, saietxantxetik, atzera Tolosak.
labi urritu du hau ere. No labi urritu. Erorinda ba, eh? Txundigarria. Ba, ez zuen erraza. Ez, ez. Frontizei jota erorinda eta behia nola hartuta hola gurutzatzea. Txundigarria izan da erremate hau ere. Amazazpi eta amalau. Mikel Urrutiko txau osongi jarri ez egoan, osongi kolokatu ez egoan, kantxan. Eta alare, eta zeongi zabalein zegoan esan nahi dut, eta... Mikelek lagundu dio ba, kanpoan izan zedein, baina ez barruan izan. Tolosa. Atzera Jon Andarrek, errebote ingurura. Jaso anabetarra, Mikel Bila, erkan. Zeinen ongi joan den. Jartzeak dena balio zuen hor. Eta gero gurutzatu ere, erki egin du. Amabost eta amazazpi eta... Eutxi egiten diote. Bai, bai. Eta arriskua du partida honek. Eutxi egiten diote eta partida azkeneko txampan sartu da. Eta hemen ja, eusen gauz gertaliteke. Azkeneko zati guainik entezente falta da noski, baino eutxi egiten dioa eta harrigarri edutu zait. Lemizik Jon Ander Albizun pilotaka da. Etzen, aukerako etzen, frontizetik hurbil hartutako pilotaka da, baino. Eta gero ze aukera sortu den Urrutiko Etxeai eta hor... Arki joan bile eta nola bukatu du. Eta ba, ez duk aipatu zona, momentu bat behintzatzen du da ama bostamikakoan, jamak entzun, ez etxik hartzen, ez da gutxi horik, baina abantaila gero eta hundiko gatu ezen jokun ere bai, baina ez, ez. Hortxe die berriz gorri. Albitzu. Ez da gozatu. Urrutiko etxeak oso urrutira. Sotamano zongi, barruan da. Gozatu gabea, hor da Tolosa zeinen ongi joan den. Lan handia egiten Xabi ere. Orain, Sotamano jotzeko bea zen hori, baina idan man egin du. Sekulako. Gauzak ikusten ari gara. Erremateetan ez ezik, defentsan ere luzimendu handiko lan egiten ari dira. Gozatzen ari naiz partida. Bai, nire bai. Eta erritmoa, aipagarri, Albitzu, gozatu gabea, altunak sartu beharra. Balio handiko tantoa dau. Jon Ander. Eiter ditik. Eutxi Tolosa. Altuna, lauter da bizera. Tanto gorri izaten nahi baita Xabi Tolosantzako. Txokoan, iritsi eta atzeratu Urrutiko Etxeak. Bosteun pilotakagatik gora. Altuera oso ongi maten Albizu, bere pilotak adei. Gantxoa, goren luze, kanpora joan zai Urrutiko Etxeari. Eskuan ongi sartu du. Baina gehi egitxu gurutzatua. Eta tanto horra, osteun eta sei pilotak adaiada. Altuna, Xabi Tolosa animatzen nekatuta dagoa nuetarra. Tanto gorra izan da oso. Asko behartu dute, asko. Baina eutxi, eta errebote ingurutik eraman dut pilotaula, eta oso lan. Lau pilotariak adira asko jokatzen, eta partida oso gustagarri doa. Ea azken tantoak ere alako xeak dira. Emezortzi eta amabost. Hiru tanturen aldea, favoritoak aurretik, baina oraindik ez da deus erabaki hemen. Bihar
maila bian izango gara arratsaldeko lauterdietan hasita zuzenean ikusi al izango duzue. Maiabiko pilotalekuan jarri duten jaialdi dotorea lehendabizi. Promozio mailako partidan Bakaikoa eta Morga Etxeberria, Zabala eta Gaskoren aurka. Eta ondoren Jaka eta Aranguren, Elordi eta Zabaletaren aurka. Eta Elordirentzat aukera polita etxean jokatzea urteko azken, urteari bukaera emateko, izan duen urte zoragarriari bukaera emateko. Halaxe da. Izan dezaken tokiri politena eta partidu ere oso oso politxe dudei gabe. Eta berak egon nahi luken egoeran, txapelketa jokatzen egoera ezin. Norkez, bostetik bost irabazirik eta tantorik gehien egin dien bikoteak, urrutiko etxeak eta albitxo gain, egin zuzen ere, amaika bestetik egin gabe. Erra izan da urrutiko etxearen hau ere, 16 eta 18. Aurreko ez du asmatu, bino ez da kokildu, Hontan ere bile joan da. Eta egia da, azkeneko tantoatan, gorrik eukitzen nahi die, errematerako aukera esan nahi dut. Beozin bikotek egin nahi luken egoeran daudela, beren eskutan, lortzen duela beren eskutan hautsa tantoan bukaera. Gero asmatu duz asmatu, beste gauz bat da. Urte berri egunean, Eibarko astelena pilotalekuan izango gara, Elezkano eta Bikuña Irribarria eta Oihar Etxebarriaren aurka. Lehendabizikoan, ondoren Laso eta Imatz, Ezkurdia eta Martijaren kontra, erra hori ere. Oire dik oso politxe bai. Hemen erdi zango trabatuta ibili da Altuna, baina Iaso, Tolosa, 9 eta erditik, eraman. Eder, hau ere. Eder, hori ez du eskuan behar bezala sartu Jokinek, 17 eta 18. Gain gainean dituzte partida berdintzeko aukera urrutiko etxeak eta albitxu. Hau ere, berak tanto bukatzeko aukera, errematatzeko aukera eta ez tobarkatu urrutiko etxea, tanto asko bukatzen nahi da. Eta bueno, lehen aipatu duzu, erritmo handiko partidu eta betera nointzako gogorrago, baino Xabi Tolosantzak ore bukaera honetan iruditzen ez dela erresak entzeko pilota hau hemen atzetik eta tanto partiu gorra izaten nahi dela eta hor urrutiko txek entzeare kostatzen nahi zaio berarire. Ba, 18 eta 15 aurretik ziren azken etenaldi, bigarren etenaldi luzean, oraindik besteren batera eskalezakete. Eta orain, bi tanto hauek eginik, hortxe dira. Partida berdintzeko zorian urrutiko etxea eta albitxu aukerarekin behintzat. Altuna ongi erantzun dio azkerra irez, kendu gainera. Atzera albitxu, beste sake bat. Jaso Tolosak. Epa. Eta ze pilota galdu duen orain Jon Anderrek eta galdutakoak batzu baditu dagoeneko eta 7 bera pilotari gehien galtzen ari dena eta pare bat behintzat garai egokirik ez da pilotari galtzeko, baina aurrez Altunain beste behartu duten tanto hartan pilota garbia galdu du orain ere. Jokoaren ekimena eskuratua zutenean galdu du pilota garbia agintzen ari zirela eta ez dakit ez ote diren garesti ordaintzekoak izango. Halaxe da, ez da momentu honik bino, hontan zuk aipatu bezala tanto gehienak dominatzen eta garai hontan galtzea. Pilota berririk ba ote da erabili gaberik. Atzera urrutiko etxeak. Erki bildua. Mozkeratu zaio eta Tolosa galdu du oraingo pilota. 18 eta 19. Bueno, beste berri on bat izan dugu gaur. Aspaldian kantxetatik kanpo izan da Asier Agirre, gaur itzuli da. Atarrabian.
lehengo astelenean promozio mailako partida zuen eta artean ere eguntxo batzuk behar nonbait eta uko egin zion jokatzeari beste aurrelarik ez zeukaten enpresan. Alberdi bigarrena lesionatuta, Artola lesionatuta, Alberdi lehena eskuko minez eta 22 eta huts galdutzat eman behar izan zieten Agirreri eta Iztuetari. Gaur elkarren kontra jokatu dute lehiazkanpoko partidan. Atarrabian esan bezala Peñak eta Iztuetak 22, Agirrek eta Salaberri bigarrenak 17. Tira. Hoi da, ia lesio jaztuta daun eta ia txapelketan sartzeko bidea dun eta ez da arazoik ez du. Ondo bidean, ja Iztuetarekin txapelketari egiteko moduan izango da. Abur geratu zaio Albitxuri, jaso. Ongi Tolosa. Arrotu. Ongi Urrutiko Etxea. Sotamano guzti gozatu dituela Mikel Urrutiko Etxea gaurko partidu. Asko jokatzen ari. Indartxu, oso Mikel. Hau ere oso indartxu atzeraka etorri eta eutxi. Bolea hor da Albitxu, ongi. Gaizto, baina eraman. Deiko hondikoa. Ireki Urrutiko Etxeak, jaso. Boleaz pasatzen saiatu da, eutxi nola bai Xabik, ez baitu posturarik. Oso aurrean zen, baina ez baitu bat ere posturarik, Boleaz. Oso tanto gorra aurre bai. Bai, horixe. Moz geratu zaio Albitxuri. Altunak ikusi du ez zeukeat atzelariari. Lan gehiago egin arazterik. Gorra pilotak asko bino gehi oso behartuk izan du dielako, asko exigentek. Labur geratutako pilotetan eta horre beste alegin bat egin behar izaten du gorputzak eta dagoeneko denak ere nahiko nekatuak dira. Bi atzelariak bereziki iruditzen zait orain Jon Anderrek. Nekiaren lanak dira hauek. Nehiala iruditzen zait eta esan behar dara bai pilotare pixka bat gastatote den, geldikote den, eta bai, hau mugitzeko orain eman egin behar zaio. Bai, hoi da. Bai, hau, eta aurrelaririk entzeko, eta zailego ematen doze, esamezela ematen do gastatu, natu, ja, geldik mindela pilota pixka bat, eta botean ere ikusten da, batzutan geixiago gelditzen da, beste datan arrotu geixi, eta atzelarik poterare zina, jarri zabiltze eta kontutan hartuta gaina partiu bukaera dela eta ja nekatu daudela pilotarik. Aurrelariek amarna egindako eta bina galduta. Atzelarietan hortxe dago bitantoren aldea. Albitxuk bi egin eta zortzi galdu, Tolosak eginik ez galduak lau. Bosteun eta irurogeita ama bospilotaka da. Hemen ez da gromik, Lauek ere eta bigarren ez dauka erruti eta partiu irekie da guen jiken. Eta hor Aitona bilo bari erakusten. Altunaren sakea. Sota manoz Goiko txapara. Eskuan ikain sartua izan da ere. Hogeita bat eta 18. Partida berdintzeko zorian izan dira ba, Baina Jokinen azken sakea. Eta hortxe bukatu da partida. Eutsi diete, lan on asko egin dute, baina ez da aski izan, Abel. Ez da aski izan, ez. Eta aipatuko nuke, partidu ona izan du dela, batez ere ikusgarri izan du da, erritmoagatik, jokatu den abiaduragatik, erasoko jokaldi on asko ikusi du, eta baita defentsako
jokaldi bikainek ere meritu handikoak, eta bai, partidu oso berdin joan da bukaera arte 19-18 errezpan hau, horreaino etorri Diegorri, baina gero irutanto denbora gutxin galdu dituen, eta partidua hor joan zaie, bai, baina aipatuko nuke lauen artetik partidu ona izan du dela, lauen aldetik. Lehenbiziko erdia hobea. Bai, lehenbiziko erdia hobea, bigarren egiten zain nekea pixka bat pilotaien nabaritu zaiela, bereziki bi atzelariei, eta samar da bigarren zatin ere, iruditzen zain pixka bat pilota gelditu diela, eta luzimentu pixka bat ere galdu ote duen. Eta hemen txedaukagu irabazleetako bat, Jokin Altuna, zorionei Jokin. Esko, Xabier. Partida hundia jokatuta gaur ere etxera. Bai, gorra bintzat ez, bagenek ingun frontoi hortan asko haitu beharko genula. Bueno, gutzako igual egi beharko abea hobeto, ez, mingeio, nik uste mingeio ite deula. Eta hemen, goxe, nik uste takadaka jundara partidu, eta asina ritmo hondi, eta bueno, gutzatu hobeto, geho, esan nuke igual pixka ritmoa lasaitu inda, eta pelota lasaitxego batekino, beha hemen minetia zaie da, Mikeleke defensatik enoso urruti jartizu pelota, da horre maten daun bezala, zaie da, ez? Nik uste Xabi gaurre lana hundi indula, pelotaz zail asko, atzeko zulotik gene, pelotaz zail asko karritu, eta nik uste bikote oso nahi marri izan dula hui besteko eta kontentu. Amabost eta amaika eta emezortzi eta amabost eta aurreratu zaretenetan, ba, oraintxe alde egiten ari ote diren ematen dik, baina eutxi egin dute, eutxi egin dizuete. Egin du eta horra amabost amaikan pena, ez, dejada bat botat, uste tanto izango zala, paeta ikutxuta, baina txapa, hemen partidu asko aldatzea, dauek, ba, esperientzia hondiko hie, eta esango nuke, bukara arte baki lasoikin behar dela, eta hor bukaran eskerrak ez, Jolanderreke biru pelota botatu, gure ez gauden indarrez sobrauta, baina, bueno, puntu esango nuke urrezko puntu eta oso kontentu. Amarrera egindako izan dituzu, galdutakoak bi besterik ez, eta biak ere txapara joan dakoak, eta tanto izatea merezi zutenak, eta seitik lau irabazita, erki zaudete, horre Elordi eta Zabaletaren ondoren, oso ongi kokatuta. Bai, esango nuke gure ligan, lehenengo goazela ez, esango nuke behaiek beste liga baten daudela goain arte, eta, bueno, meritu ondiko txapelketa ikena igela, esango nuke, gusto gaude ikena igela lanakin, Xabik oso kontentu. Egi esan behar dauken ilusio eta gogoi transmititu jeizu. Ikusin behar da ze ilusio egin da azten zehar dare ze ilusio eak usteun da nik behintzat hola daunen laun bat kiston indarra emateit eta kiston bukustan ez jokatzen behakin. Bueno, esan dugu, esan dizut, amarre egindako izan dituzula, baina txalo zaparradari gaundienak ez dakit, ezote dituzun defentsan bildu. Hor, tanto bat berez, bueno, hankazeta ere oso azkartzaude, baina tanto bat izan da bereziki harrigarria. Bai, hala izan da, ez, egia esan, ba, dakio askotan hola izate, ez, tanto jokatu eta gaina nahiko ondo eman diot buelta, eta urrena berriz gorputzaldik izatei, ez, prestaketa aldetik urte guzti saiatzen zehondo egoten, baina ez dakizu, no izango zean puntu, da, bueno, guain bentsat fizikok idankazta ondo bilatzen naiz, azken aldin guztu nabil, da, bueno, tanto hortan ikusia, eta lanak zozertako bali izateu, bai. Ondo bukatu urtea. Keresko, Xabier, berdin. Eta Mikel Urrutiko etxea ere hementxe daukagu eta estatistika geroseagorako utziko ditugu osterik ez da komeni eta. Mikel, bueno, lan on asko egin duzue eta hal ere ez da nahikoa izan. Bai, alan da ez. Igual, momentu erabakigarrietan guk utz batzuk egin ditugu nahiko jarraian eta hor, markabailuan joan nein zaizkigu. Orokorrean ongi aurkitu naiz, tantoak amaitzen ondo, eskutatik ondo txispakin urtetzen zitzaidan. Eta bueno, jarraitu erra, oh, pena da. Puntua ez iraztea, hemen balio dutena puntua dira, ondo, edo gaizk irazi puntue markatze dute zaikapena non zauden, ez dugu lortu, baina jarraitu berra. Bueno, azkenengo irurak galdu egin dituzue, kostatzen ari zeizue, hogeita bira heltzea, baina zuk zeuk amarre egindako izan dituzu gaur, eta fresko ikusi zaitugu gaur ere, eta nik aipatu dut, aspaldiko urrutiko txearik oberena ez ote den oraingo hau. Bueno, ez da egit, bai, aspaldiko... Nik uste baietz, ez? Gehiago disfrutatzen ari naiz, konfiantza gehiagokin, momentu txarra pasatu dit, tirolari guztie pasatzen dugun bezala ze, bi urte txarra pasatu ditu, mentalki gaizki egon naizena, beste gauza batzungatik, eta ia pizkanaka maila hori hartzu ban, ez? Orain, bi urteko kontratua berritu dut, txip aldatu, berriz ere utzetik hasi, eta nire maila erakusten saiatu, ez? Badakit, hemen aste burura demostratu behar dela, partio ona txarra denetarik izango dela, baina bentsat, kiro, gustatzen zaigun kirola disfrutatzera etorri, ez? Bueno, ba urte gozagarria izan dezazula. Bale, eskerri asko. Mikel Urrutiko etxea. Garaipenik ez, baina oso sentsazio onak utzi ditu, eta nik uste puntu ezaragoko irakurketak ere egin behar izaten dira, eta gustura egoteko motiboak
badituela. Hemen dituzue datuak, 10 egindako izan dituzte Urrutiko Etxeak eta Altunak, Mikelek galdua 3, Jokinek 2. Airez 8 Urrutiko Etxeak, 5 Altunak. Dejadas egindako 1 Jokinek. Moztuta tanto bana. Iparetaz 1 Jokinena, partidako lehenbizikoa. Atzean egindako bana aurrelariek. Albitzuk 2 egin eta 9 galdu, Tolosak egindakorik ez galdutakoak 4, agindu ere gehiago egindu Albitzuk, baina galdutako dezente dira gaur ere. 567 pilotaka da, ordu bete eta 8 minutura gabe. Eta orain berriz promozio mailakoa eta hemen Larrazabal eta Esposito eta Bikuñaren kontra, hemen ere bada, Indarra eta Sasoia. Indarra eta Sasoia, ez? Batez ere Esposito eta Bikuñak bizi biltzen duen pilota, Larrazabal ez esanik ez, bai? Eskiroz da pixka bat ezberdina, ez? Bai, agian oso pilotaria gazte izanagatik, oso pilotaria eta ia beti berea ematen duena oso erregularra, bai? Ba, segitu honik usi alizango duzu, Gaurko bigarren partidan, Larrazabal eta Ezkiroz gorri zarituko dira. Larrazabal oso gaztea izanik ere, laukoteko gazteena. Esposito baino lehenago debutatutakoa baita. Bi urte gazteagoa da. Hala, 3 urte ere bai, gazteagoa da. Larrazabal, 2002an jaioa. Urte, bai. Esposito berriz iragan mendekoa, zaharra irudituko zaio, baina lehenago egin zuen debuta Larrazabalek eta horregatik gaur gorriz Iker eta Josu arituko dira. Bai, eta hauek sailkapena ibitu ezkeo aurreko partiun bezala, partiun nagusi bezala xe, eh? Larrazabal eta Ezkiroz okerrezpan hau, 2 puntukin daude, eta Esposito eta Bikuñe 3 puntukin hau handia. Hori da. Lengoan, eguberri egunez, oso gaizki ibili zen Bikuña, galtzailea hasi zen, eta gero ez zuen lortu bere onera etortzerik. Oso urduri ikusi nuen gainera. Eta galtzaile ibili zen, oso galtzaile ibili zen. Eta astelenen ere jokatu da, Xabier? Tolosa eta astelenean ere jokatu zuen, bai. Hori da, hori da. Bai, horre, lan askorekin dabil, bai. Eta gero urte berri egunean jokatu behar du berriz. Eibarren eta orain lan askorekin, bai. Badakizue lesio bat izan zuela. Ondarribian jokatzen ari zela, hor eskuin besapean izan zuen aragieten bat, eta denbora dezente egin behar izan zuen kantxetatik kanpo. Partida bukaeretan eta agora indike pixka bat sumatzen omen du. Partida gamaitu eta gero, eta alegia ba, bueno, pixka bat kargaturik edo izaten duela inguru hori, baina behintzat arazorik ez du eta segi dezala ba. Bizkanaka joko hartzen. Hoi da. Albiste ona beste irakurketa hoi da bai. Lesio hori eukion, batez ere pilotarentzako pilotari beldurra handie dio lesio klase horreri. Eta horren ondoren nola aste batean 3 partidu jokatu, gaur berriz jokatu, zuzenbiden ongi bukatzen baldin badu joan den berriz, seinale lesio hori iaia aztuta daula behintzat. Bilboko Bizkaia pilotalekua duzue. Eta bigarren partida segituan hasiko da. Lengoan Eibarko partida aipatu duzu, teoria meintzat irudipena ematen du Bikuñantzako frontoia hobexiegoa behar lukela, ez? Azkenen Eibarko astelena frontoi zaila da atzelari batentzako. Aurrelaririk entzea zaila da, ezker paretetik ez da pilota erregular ateratzen, eta askotan jokun ez zaudenen Eibarko astelena nabarik uten da. Eta bueno, denborar ez baitu ematen pilotak asko. Askotan ere
pilota berri daudenen, azkarrak daudenen, gainea etortzen zaizu hartzeako. Eta gaurko frontoi honek, Bizkaia frontoina denbora gehiago ematen do, gehiago uzten du jokatzen. Gehiago uzten du jokatzen, bai, hala da. Eta pilotara jartzeare, desente haitu baza behintzat, erresagoa dela esango nuke. Naiz eta lehenengo partidun Xabiri gertatu zaio, eh? Ez pasau de oso erne batzutan gainera etortzen zaizu pilota, pilota janiken da batzutan hemen. Sakea gorri, Larrazabalentzat. Padua Iker. Azpiazbitik oso mozean ateratakoa, lauter dira gabe egin du botea. Izan da balekoa, baina lauterdiaren aurretik egin du punpa pilotak. Ez da gitu horik egon den, bineo, golako sak klasek aige ikusten, eh? Hor aurrelari gaire sartzeko aukera egeman gabe, hor lauterdi inguru hortan, ezker parten txostikia bezala do intartea iotzeko. Azkeneko sak esala berriak ere irurtzuren jokatutako partiu, hola xe intzun, eta arriskoa undik ditun. Sake klasea da, bineo. Arrisku ikaragarri, ditu horrek. Ez girotzek atzera. Sokoan neharki. Gilaungi joan eta... Erki bukatutakoa izan da. Bi eta huts gorriak aurretik. Arrazabal. Oleaz Esposito. Gaiztotu dintzaio, baina ongi atera du Josu. Bikuña! Gara bizia. Ongi eutxia. Ez kirotzak eskatu, bildu. Odei. Gaizki joan da. Baina txukun oldatu. Sokora. Atzera Larrazabalek ongi. Oso ongi ere. Eta... Eldu eginda. Zabalera joan da zuzenean Esposito eta... Ja, sori ere. Arruan. Doi. Olea indartsua. Zera bikuñak, frontizertian jota zazpira. Eta hemen erortzen ari zela oso behan, zuen batera erraza. Anpora joan zaio, iru eta huts. Posturi oso zaila zen, eh? Ile, joan da, baina hor erdi erorita oso behian. Hor da, espezialista amundiak eta moldatzen dira, baina oso zaila zen. Eta hortan txaizea, jo, pixka bako, irunen ere ibitzen zait hor neurri hartzen errematearen bila joan eta jo bar den momentu jotzea pilota kostatzitzaion eta hontan ere
lehenbiziko aukera hontan ere hoxe kostatzaio, pixka bat berandu joan da jota horren bile. Edo ez badatorrona, ba, atzelari diutzi. Azpi-azpitik ateratakoa. Haze erantzuna esposituk. Zortzi terdi bederatzira, sotamanoz. Eta bikuina galdutakoa. Biota garbia oso, lau eta u. Iduipena ematen ditu, hobekio sartu diela partidun gorrik, eh? Bai, bai, eta, bai. Aparteko gauzarik egin gabe, nahi baguzue, baina tira Larrazabalek. Lehenbiziko sakeura erki atera du, eta bigarrenean ongi bina joan, eta oso oso dotore pausatu izan da, baina bai, hobeto hasiera hobea eman diote, bai. Kantxan hobekio jarritare bai, eta pilota gozatu gehiago dituek gorrik urdine baino. Urdine berak ere jo duenen eta gozatu gabeko pilota gehiago dituek. Espaldi ongi sartu bezala, edo hotz sartu balie bezala partidu. Haur oso motzean ateratakoa, aurreratu eta bolea, Esposito. Ikuña. Arrazabal, ies egindako pilotari oso ongi utxe dio. Eroritakoa, hor da. Eraman, ikerrek ongi, eta pasa. Bolea luzea. Ongi atzeratu gero. Ikuña. Zortzi terditik. Larrazabal. Un pairez txikitu. Pumpairez jo du pilota eta txikitu egin du eta ezker orman sartu gainera. Erremate ikuskarria, benetan, eh? Zailen azitu dien, eh? Baina ze ongi atera zaio. Bai, horixe. Ba, da, egurra hor. Bai. Bai, ze etzuetorren pilota oso oso goitik ere eta horren azpiti jo eta holako ziztu ematea. Txikitu egin du. Txikitu egin du, bai, bida, eh? Ba, oso saietxetik. Bost eta huts. Indartxu eta egoki jokatzen Larrazabal. Eta pixkanaka pixkanaka ofizioa ikasten. Bai. Bai, tebute. Bai, oso gazterik eta artean ikasi gabe egin zuen debuta. Goizegi, ziurraski. Eta hasiera hartan, ba, bueno, hankazolo hundesamarrak egin zituen. Gogoan dut, hemen bertan partida okar bat izan zuen, sekula jokatu duen okarrena izan zuen. Pilota bat ezin zuen zuzen jo, eta alako batean, tanto bat egitea lortu, eta haintzegoen urduri, zijoala, pilota erori egin zitzaio. Entxa, sakea falta egiteko modu xelebreak badaude, baina hori xere. Ze momentu egiten pasatzen kantxan, eh? Bai, nik uste, debora pasatu ala gero eta antolatuagoa jokatzen, ez? Hasieran, oi kostatzen zeian pixka bat, bueno, hau defentsako pilota da, kendu, hau erasoko pilota da, hori, zuk esan bezala, egin gabe, hasi zen, eta nabaritu zitzaion, eta guain, asko zen antolatu goi okatzen do, asko zorbeki aukeratuz, defentsan asko betu do, eta ikusgarritasune berezkoa do, utilo honek. Nabaritu du bai. Indartxu Esposito. Ongi eutxe dio, Josu. Ona bikuñak. Bai, ez girotzen gara. Ies egindakoa. Zaila zen. Bolea bikaina.
Jaso. Keinua ona, ez du bat ere gozatu. Gora. Baina Larrazabari eman behar horretan gora joan zen. Bat eta bost. Pasain eizun, bazegin bikuina aurrentzegoala. Atzatzegoan zuloa, ara jo nahi, baina gora joan zaio bai. Guztiz aldatu duena, espositon boleak adabat izan du da, eh? Bai, galanta eman dio. Galanta eman dio, eh? Ezker pareten sartu do gaina, eta... Bai, aurrelariak biak dira oso mutu indartsuak eta beso biziak. Urdinen pilota kantxan. Hau pilotak adau aparta, Larrazabal. Bai, oso pilotak adau bizia eta ona izan. Eta ze ziztun sartu den, ezker pareten sartu da, baina oso azkar sartu da gaina ezker pareten. Eskue oso ongi sartu ezen, bera joaten da pilotari. Eta gorrik urdinek ateratako pilota berakin jarraituko du, eh? Gustatu zaien honbait, Larrazabalek jo duen horretan mina handia egin du, eta... Gaur asteasun ere bada profesional mailako partida bat. Bertako semea tartean delarik noski. Ezpa. Ezpa. Partida jarri zutenean asmo horrekin jarri izango zuten. Zubizarreta eta Elizegi jartzeko asmoarekin noski. Ze pilota eraman. Azera. Hori ere, ahi ez. Haze tanto egin du. Bai. Haze tanto egin du, bai. Ba, esan bezala, Zubizarreta eta Elizegi ari dira txapelketan jokatzen, eta Salaberria eta Oier Etxebarriaren kontrako partida zuten gaur, baina Elizegik arazoren bat bai agidanez, eta Uriondo ari da jokatzen, eta Zubizarreta eta Uriondo aurretik dira 15 eta 8 liderren kontra. Salaberria eta Etxebarriaren kontra. Pentsa. Haze, puntu aterako luketen ba. Irabaziko bai, balute. Bai, bai. Zubizarreta eta Elizegi hor puntu batekin daude. Eta oso garrantzitsua bai, litzateke, bai. Oso. Eta Elizegi berez eskutako arazo dote ditu ba. Aspalditxoan dabile, eh? Hala, izango ditu edo. Espalditxo luzen da bile, sendatu, sendatu. Segidari gabe da bai. Bai, ala da bil. Eta gaztek segida behar du. Gaztek hobek iso dokertxo segida behar du, ez partiduen gati bakarrik, entrenamenduen gati. Arita, disiplina hori hartu. Era bat eitzeko, bueno, esku behar dituzo ongi noski. Azera gaino. Larrazabal. Zora garria benetan. Ari da gauza errak egiten. Galdutako bat du eginak bost eta distira undikoak. Eta ama bost eta zortzi doazela esan dizuegu. Astea esun, ba, argiak joan amentzaizkia. Ea, lehen behilen lortzen duten. Onpon bideren bat. Zazpi eta iru. Larrazabal eta Ezkirotz aurretik. Mo
Bot xamar geratu zaio, jasotzerik ez. Zortzi eta iru. Askotan, nahi desaiatzen Larrazabal motxen sakatzen, eh? Erti duntan, motxen azpitik eta inderrakin. Konfiantzaz dihar duela esan nahi du horrek. Arriskatzea da hori, hain labur ateratzea, baina... Horain arte, emaitza honekin. Horain berriz, aipatzea nahikoa. Horain luzeako ateratzea joan da. Ez du asko arrotu, baina... Beso bizia eta pasa egin da zazpitik. Bai, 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 ez da guiguien jotako eta izan du. Honek ez dauka, behar handirik horretarako asko harrotu beharrik. Duzegi ateratzeko eta Esposito pasatzen utzi dio eta, bai, bai, arrastoren gainean izan da pilota hori. Eraman ezkirotzek. Atzera. Ez du ongi egin aurrera, baina txupun. Iskatu, pilota zaila zen. Baik, ondo. Hemen aurrelariak sartu beharra dauka. Az ez harpa eman dio. Zazpire. Elkarren antz puska bat badute, di aurrelari hauek. Otore, berri zen. Amurri hori. Oso, otore. Otore, zerre bat errexatzen egorputzetik oso urruti gelditu zaio, horregatik engainatu du ere bai, Esposito txokoan utziko tezun, azkeneko momentu, ne? Nola zabaleratu du. Den ikusiko da, zen erremata erraza, beso usarekin egin du eta oso behetik, baina alere bizi eta ireki eta ezkirotzek ematen dion sendotasuna oso oso garrantzitsua da bikote honentzat, baina Larraza balari da partida usten. Bikuniak hiru galdutako aurrera ez dut konfiantza hondiarekin sumatzen, atzelari donostiarra. Ezin jo segidarik eman, ez, ez, ez da biltza sendo, hasiera hontan, hasiera luze hontan, ja. Eta partiu berak ere, gorri zuzenago haidie, gutxigo galtzen, aukera dituenen hobekio bukatzen, asko zuzenago esango nuke, urdine baino, eta hortan dago aldea. Partiu berak ere ezto segidarik, ezto pilote luze bat, ezto pilotak adapat, pare bat ongi joago, baina urrengoa igual gozatu gabea, eta hola sigioaten nahi da. Atzera bikuinak. Labur geratutakoa eramaterik ez, Josu. Oste damar. Ez du transmititzen partidak ez. Ez da iristen. Asko falta du. Beste pilota baten bila. Odei eta Iñigo. Bai, laua da lehenengoa eta bia oingoa. Bida ez dola transmititzen eta urdinen aldetik iduitzen zen pilotak adapate do beste dotorek bizik ikusgarri jo dituela, baina segida falta zaiela, eh? Bat asko da bakizu profesional mailan ez do ez da aski pilotak ez da afizionatu mailan ere pilotak adapat ona jotzegin bakarrik bat, beste bat, beste bat jo behar die, aurkariri minikeko, eta ez du elortzen segidan pilotakada batzuk onak jotzea. Eraman ezkirotzen. Bebetik azer, remate egin duen horrengoan.
Astigartarra. Zaila bezain gustagarria. 6-10. Eta Larrazabalek gauza onak egin arren errazegi joan direla iruditu zait. Eta bestaldera ere ezote duen arrisku pixka bat. Sakea Odeirentzat. Ez du hori jakiterik ere ez petitue behartude asko orain arte. Bikuina pixka bat asentatuko balitz iruditzen zait aukerak bai ituztela partida honetan, baina oso oker baita di. Orain ere, arrunt gaizki jota pilotaren bidez lortu du tanto. Oso gaizki joa izan da, horregatik hartu duen efektua horregatik erori da hainbeste. 7-10, alegia hain gauza gutxi eginda hiru tantora jarri baldin badira. Pixka bat zuzentzearekin iraul dezaketela. Bai, gero partidu hauetan gertatzen da, eh? Batzuetan igual ongi sartu partiduan edo, baina aurkarik ez badu bere une edo ez badira ongi sartzen partiduan, eta urdin egin gertatu zaiela iruditzen zait, askotan kutsatu itentza zure bai, eta zu zer horrere partidutik, atera pixka bat, erritmorik ez duelako partiduak, eta hori gertalitek ere bai. Gora. Bida. Gora. Gutxi egirekin, bitantora. 8-10. Eta horrek zer egiten du, ba... Larrazabali konfiantzarik eman behintzat ez. Orain arte egokien txean aritu da, egoki aritu da, eta bizi eta gauza ederrak egin ditu, baina... Eta Josu Eskirozeri ez dara, honek ez dio konfiantzarik emanen ere bera da, zuzenen jokatzen duena gehienetan, baina... Bera gero ezpeitu pilota, pilote luze bat euki, guain ere denbora gutxian pilota pare bat galdu. Eta ez da gaten ezer. Eragin dago txistu aldia den hau. Atzera bikuinak, orain arte jo duen pilota gadarik indartsuena. Eroritako pilota, eutxi inigok, bolea indartsua, jaso bikuinak. Jarrita dago, ongi eraman. Baina zer nolako abiadura eman dion eta jaso, esposito. Keinu, atzera, bikain atzeratutako, hemen da, hemen da, hemen da. Baina ez du eskuan behar bezala sartu. Lehen da biziko partidan Jokin Altunak izan du antzeko bat. Argatzeraka etorri eta eskuan sartu egin du berriz ere. Arin etorri da, pilota, zail askoa jaso eta gero Zabalean. Oso arin etorri da esposito atzera. Baina ez du eskuen sartu. Behar bezala. Alera erra izan da. Begira, ez ze pilota jaso duen. Oso zaila. Eta zutitu. Eta ezkerron ba dezente joa. Ba ez hainbeste ere ez. Eta bederatzi terdiraino. Horai behar izan du. Ia amarreraino. Baina era materik ez. Lan erdietan. Eunda irurogeita iru pilotaka da. Azpitik motzean, Jasu Inigok. Ezkiroz, ezkerrez bikain. Ezkerra idea. Eskuin bolea eman diorrere. Menua ona, atzera bikuinak. Jeitsi, luze. Atzera, bikuina hobeto ari da orain, eh? Gehiago gozatzen bai. Eta... Frontisen ere gora goiotzen, eta... Ja. Horain honetan ez du arrotu. Eta Larrazabal bizi ikusten dut oso. Eta erre bat esorta erre egiten ari. Bera laukotean oberen azalantzari gara.
aukerak ere ematen ditu, baina aparteko distira egin jokatzen ari da eta zazpi egindako. Partida berdintzeko ez zuten asko behar, baina azken bitantoak gorrientzat iragarkietara goaz. Amabi eta zortzi. Larrazabal eta Ezkirotz aurretik. Eta Larrazabal gauza errak egiten. Hiru galdutako baditu, baina eginak zazpi eta distira handiko tantoa. Sakea Ikerrentzat. Jarri eta astindu. Egin sartu dila gerrien. Ikuña, bederatzi eta laur denetik, osongi orain. Espositoren bolea takateko eman di horrene. Josuk berak ere baditu lau galdutako. Lau, eh? Eta raketsari dira pilotan. Larrazabal bera laukotean oberena zalantzari gabe. Espositor ez du kasartzea undirik eta egin, baina asmatu ez Larrazabalek beste. Bai, nahi ditzetzen Jose Ezkirotz ongi sartu dela partidu, baina partidu bilakaerak berak atera dula bizka bat, eta bera atera dela, eta guain ez dut urduri, esako nuke urduri xamarri ikusten dudala, ez da gola eroso kantxa. Kutsatu egin dela. Bai. Indarrean eraman bikain atera du, sake zaila. No. Ikuñak atzera, ez error magei egitxo. Eitsi orain. Ongi eskatua. Eta edarki atzeratu. Bila doa. Ez da ongi jarri. Sokora Esposito, bizi. Eta tanto. Hona izan da. Eman egin dio. Urrutitik gaina, eh? Urrutitik gaina, bizi irten zeu eskutik eta ongi, ongi. Amarreta amabi, eramateko azen alere, eh? Baina... Bizi dago hau ere. Erronka baten gainean ezin Larrazabal eskuan ongi sartzea asko zere zailagoa da horrela. Hanka pauso aldatuta ditu da guztiz. Hanka pauso aldatuta jodo. Ongi eramana. Garra! Nolako gantzua jodian goitik. Amaika eta amabi. Beno, hortxe dira. Lehen amar eta zortzi eta amar gerturatu dira. Orain amaika eta amabi. Eta oso nahizan du da, eh? Goitik bera. Ez du askotan ikusten. Esposito goitik bera gantzua loi jotzen ola. Baina hau, lehenengo saiak ere esango nuke goitik bera induna. Gantzua jotzen, baina dotorea izan du da, eh? Gaina, diurrituta ze abiaduran atera zaion bida. Jak, oso ona. Hau indarreko mutile da gaina, eta oso, oso rekorri dogutxi nahikoa do pilotai abiadura matiko.
keinu. Zuzen jo duelako. Bora joateko ere. Ez Kirotz. No, ezkerrera. Moztu. Atzean. Larrazabal. Zoragarria. Zoragarria. Amairu eta amaika. Aparta, eh? Askotarikoak egiten, nahi da gainera. Gantxo zoragarria jo ditu. Boleak pumpairez egindako bat ere, bai? Aparta. Eta orain berriz begira zeinen goxo eta egoki. Pausatu duen txokoan. Larri zen, eh? Goxo larri. Ha, bai, utxa falta zuen. Bai. Txapa kantari jartzeko. Zortzi egindako. Sakez bat, moztuta bat, atzean bat. Gantxo ziru. Eta txokoan bi horietako bat, eta unpaire zeindako. Ireki, errau ere. Eta jaso! Zaila zen, eh? Gai, oso zaila. Oso zaila zen. Zaila da, neoptzea eskuen noiz hartu. Ezkiroz. Bila doa Larrazabal. Ongi utzia eta ongi utzia. Iota garbia du orain. Ezkabarte makirria indarrak, ongi atzeratua, boleaz. Eta iagora. Ikuña. Eroritakoa kontuz. Zein erongi moldatu den. Beste gantxo bizi eta on bat, edaman. Larrazabal gatzera. Jaso, Josu. Erra du giniko. Urrutira. Boleaz ongi moldatzen da ezkerre zein eskuinez. Gantxoa luze. Eta hemen eramatera bakarrik ez da joan. Zerbait geixiago ina izan dio pilota horri eta ez du ongi jo. Amalau eta maika. Hau ja beste tanto bat izan du da, eh? Eta partidu aurre adin ala irabazten nahi dela. Arrazoi duzu. Bai. Atzelari behin bino gehiotan pilota ongi gozatu du, frontisen altura eman, aurrelari jokun gehiago sartu, eta mutu bat, eta hobego izan du da. Ia beste gauz bat da. Larrazabalek aterako usakea. Sake zegindako bat du, falta bat ere bai, sake duzu egia. Zeugi gozatu du. Garra. Gara. Horain berriz, pilota, erdi-erdiko pilota galdu du. Atzelari donostierrak eta partida berdintzeko zorien izan dira, baina alde egin diete berriz ere. Ama bost eta amaika. Eta orain partida etete. Erabaki dute. Urdinek iragarkietarako. Amabost eta amaika. Larrazabal eta Ezkiroz aurretik. Amaika eta amabi gerturatu zaizkie, baina azken hiru tontoak horrientzat.
Navarraren sakea. Ikaine utxia. Osongi utxia, bai, zazpira. Bildu. Aizki jodu oso. Gaiztotu egin zaio. Labur xamar geratu ere bai, eta gero baztertu gainera. Bingo zebai batea. Este pilota bat atera nahi dute. Eta batzutan lehen jokin altun entzun du, Arek esaten zu, batzutan osongi jakin gabei sasoian zaudean kak denak funtzionatzen du ongi. Bino alderantzizko hori izaten, no, beste batzutan berriz, osongi jakin gabe korputze edo konfiantza edo ez du erantzuten eta nintzen zaik gaur pixkoat partionetan hori gertatzen nahi dela, eh? Txabalik eta luze batean ez diela bueno, batzuk hobekio beste baino, baino bere un hobena ez diela izaten. Orokorren. Ez da ongi jarri bikuna, eramatearekin konformatu behar, atzera larra zabalek. Gartzu, nio. Zortzi terbiti izazkira. Bikuna ez da behar bezain jarne egon, baina zeinen zolia eta harina den. Songi moldatu da, eta zaila zen, eh? Oso zaila. Zaila beharretzuena berez, baina... Ongi ezkiroz. Genio. Mozgeratu zaio. Amairu eta amabost eta partida honetan... Zer nahi gerta daiteke? Bai, ala ematen do, eh? Zer nahi gerta ditekela, eta hemen ikusiko da, aurren eien, hor bikuina zeuken paren, buelta hondi xamarra hartu berri izan dudo, eta berandu iritsi daia pilotara. Eta pilota motxakia desentetan, etorri zaizkio do, gertatu zaizkio, eh? Josu Eskirotzeri. Hor motx geldikuk eta eramatik izan ez dituna. Iru lau bat bai, hartu egu zintzea. Zora garri joan zuna. Baina azkerra idea txokora, ongi, Josu. Eta astindu gainera. Oleaz Esposito. Hormadikoa Oleaz Luze. Botez jarri da eta eramaterik ere ez. Denbora gutxian hartu behar izaten da erabakia eta aurrera joan izan balitz Sotamanoz baliatzeko modukoa zuen aurkariak lekuzkan pozeudela gainera baina hemen ikusiko duzu atzera egin behar izan du doan kageldirik eta hor zaila da hor ez dago indarrik hor eskun ezpada ongi sartzen zaila da eramakia bilota gaina Inigo berak ere esan dio espositori zuk esan dio bera jotzeko eta pilotaka da etzen erresa hori. Beno, ba, astea esun argia itzuli da. Ez da
dakit ez bote zaien orain pixka bat Zubizarretari eta Uri Ondori itzali tanto bakar batera jarri dira bintzat Salaberria eta Etxebarria promozio mailako partide jokatzen ari diran eta hemengoa baino lehenago amaitzen baldin bada esango dizuegu emaitza hau ere eder eta tanto hor irura jarri dira baina pixka bat urbiltzeko zantzuak ematen dituztenean Larrazabala gertzen ari da alaxe ari da bai eta erremate sorta oso politikien ari da hau ere ze abiedura eman dion oso polita Eni. Oso na, eskirotzen hori Amarretik, nio Oso, dira erkirek mozmozen aparta eta partida hasiera luzean hain traketsa izan dena honetan orain gauza politak ere dezente ikusten ari gara bai, printzela da edo esaten den bezala bai. Ez ari gai ikusten oso politiak eta hau ere jokaldi zaile zen hau espositok induna Hala zen, bai. Oso zailere. Joan demezela joan tapilotara. Eta hau jaigi ikusten, bai, berezik bi aurrelarien gandik. Oso tantu bukera polit batzuk ikusten, haiga. Aztertu gintzaio Kolpe txarre bat hartu du bale hor Larrazabalek Epela mandio ba Bai, galanta mandio baina Sumatu eskuan Emezortzi eta amalau Hortxe duzu berriz ere Haundi emandio baina min hartu du Alere, tantua gorri Partidako azken utxarteragoaz eta amalau Larrazabal eta Ezkirotz zaitzinetik puntu garrantzitsua litzateke bikote honentzat bai bai Larrazabalek aterako usakia usin behar ze gertatzen den asteasun han emezortzina doaz emezortzina baino Salaberriak eta Oier Etxebarriak irabaziko balute ja zazpigarrenak puntu bi puntura utziko lituzkete, Larrazabal eta Ezkirotz gaur irabaziko balute. Partio aurreatako balu eta ja playoffei begira esan nahi dut eta hoi lehentasunen ikuste bikote guztiko iegiko dela playoffetan egotzea eta horri begiratu ezkeo bintzat aurrera pauso oso polite litzeke Larrazabal eta Ezkirotzen zako. Zen, motx-motxen Eraman Garra, zuzena, Eta tanto Emeretzi eta malau Ilotak ada dotore izan du dago Efektibitatez aparte dotore joa Eta guantxe behar du erreakzio bat urdinek, Ben ja bikote batek hogei garren tantua hortxe daukenen, abantaila polik batekin gainea, oita bigarrena bertan ikusten do. Horre beti animo berezi bat ematen do. Esan ez bezala honek ez dio iesingo.
Arrazabal. Atzera Esposito. Inigo. Gora. Gora. Indarkantxean. Hogei eta amalau. Bi tantu txora dute garaipena. Eta amaika eta amabi gerturatu dira, eh? Eta ez dutean asmatu. Ez. Eta orain aldegin diete. Amairu eta mabostere, bai, okerezpan hau, ez? Bitantura jarri dio hor, edo hor txenomake, eta bai, esaten haitu gaino guai diken partidu, partidu ire, ez dago erre xasmatzen partidu onta, baina bidea ze tanto bolada txogona indoen borri. Ongi hor larra zabal, ikatu gabe, altxatu, kendu, Olea luzea. Ezkerkada ederra. Ona zuen ba. Ormabikoa boleaz. Eraman. Ez du arrotu. Txokora. Iritsi eta berak bukatu. Bai, oso. Zein entrebea den horrelako. Bai. Lehenengo ikusteagatik. Eta gero jokaldi hori ateratzeagatik. Eta hemen zortzigarren atxeden aldin ondoren, oso oso ongi eskirotz, eh? Horbera gero iduitzen zai boladatxo bat horre estu ibili dela, deser oso zegoela kantxan, baino esan ez bezala hemen zortzigarren atxeden aldi, tantuko atxeden alditik atera, eta nire, inbar dut edo partio negeztio ies inbar edo dena delakoa bino. Iru tanto, dotore jokatu ditu. Azken sakea. Larra zabalentzat. Bolea zerantzun dio Espositok. Iker. Arro, engainatu gabe. Normabik hori, kanpora. Hogeita bi eta amalau. Eta merezi izan dute. Bai, gehiago izan du die. Nere idutuz asko zobekio sartu die partidun. Urdinek otzago bezala doa sartu die. Abantaila oso politio lortu dela. Lare, idutzen zain berak bere pixka bat oztasun hortan edo kutsatu indiela. Eta bera gere bizkoa partidutik atera die Larrazabalez. Eta bueno, eta gero hor bigarren zatin partidu erditik aurrea ja tanto boladatxo onba lortu du, partidu austea lortu du eta iduitzen zaik gorrik berak ere bere onera etorri diela eta azkenen gehiago izan du diela eta merezita irabazi duela. Eta protagonistetako bat harrapatuko dugu atzelaria orain honetan hementxe dugu Ezkabarte Makirria indarra. Bueno, Josu, zorionak. Eskerrik asko. Partidan asko zobeto sartu zarete, nagusi zineten, asko zegon korrago jokatzen. Gero zu zeu ere pixka bat kutsatu zara? Bai, egia esan, esan duzun bezala hasieran benta jartu dugu, baina partio harrar izan da, ezta? Eskapada asko, lau eritukatu zaigu askotan lasterka ibiltzea, eta bueno, erdiko parte hortan bai pixkoat deseroso sentitu nahi zala, baina bueno, gero bukaeran nik uste berriz maia hartu duela, eta bueno, puntu importante atera dugu. Bai, hor, lehen da biziko erdian meintzat, partidak ez du bat ere segidarik izan, ez da? Bai, esan dizudana, arraro izan da, ez dakit, gau izanen delako, ez gaude dututa, baina, bueno, batzutan partidak ateratzen dira, eta, bueno, alako egunetan baitere kantxan egotea jakin beharra dago.
Garai batean gaueko jaialdiak 11ak laurden gutxien hasten ziren. Orduan ezin ezke jatu. Bueno, Josu, puntu garrantzitsua zuentzat. Bai, bai, hala da. Gainera bikotenekin hor klasifikazioan oso gertu ginen, da bueno, orain punto bat da gehiago dakago haiekin alderatuta, bueno, oso pozik. Bueno, ba ongi amaitu urtea, Josu. Bai, eskerrik asko, berdin. Josu Ezkirotz, mutiko sanoa, Abel. Mutiko sanoa, bai. Honek gauzek argi ditu. Laharra Zabalek 9 egin eta 4 galdu, Espositok 4 egin eta 4 galdu. Sakez egindako bat izan du Laharra Zabalek, galdutako horietan sake luzeegi bat ere bai. Airez eginak 6 Laharra Zabalek, 2 Espositok, moztutako bana aurrelariek, eta atzean egindako bana ere bai. Ezkirotzek 4 egin ditu eta 4 galdu, bikuinak egindakorik ez 6 galdu. Azkenean Ezkirotzek bikuinak berriz egindakorik ez du izan eta 5 galdutako 360 pilotaka da besterik ez. 42 minutu terdi, 22 eta 14 eta tira, ba bi partida oso desberdin ikusi ditugu. Lehendabizikoa, bueno, partida txapelketa nagusiko partida zen. Maila handiagoko bikoteak dira eta gaur erakutsi dute maila hori. Partida gogorra eta ederra jokatu dute. Altuna eta Tolosa nagusitu dira Urrutiko Etxea eta Albitzuren kontra, eta Ark, bai, Ark oso zapore gozo utzi digu. Abe. Bai, zapore ona utzi digu, eta nik uste bigarren partio horrek ere pixka bat, ez da bete-betekoa izan du, eta hotz horregatik ere, bai, ez horrebeste asebete gatxo lehenengo partidu, ba, bueno, gero urrengoa ez da ainona izan du, baina Josu Ezkirotzek oso ongi izan du, txapelketa luze baten, olako eunek izaten die, jakin gabe zergatik oso ongi, eta partidu horretan hobegoak izan du die, eta zuzenago jokatu de Laharra Zabala eta Ezkirotzek. Bueno, ba, horrelako egunak izaten dira, eta horrelako egun bat duzunean puntua lortuta aldageletara eta etxera joatea, oso estimagarria da. Tira, ba, Bilbo golanak amaitu ditugu, eta asteasuko partida berriz ez dakit, amaitu ote da, bidali ote digutean goberri, ba ez oraindik dirudienez, ez da amaitu 18-a, 19-a zijoazen uste dut, eta oraindik ez duguan gertatu denaren berririk, bihar emango dizuegu. Izan ere, bihar urteko azken emankizunean, Mailabian izango gara, Bizkaitik Bizkaira. Joango gara, baina hiriburutik Mailabira etan jaialdi ehar badago, eta partida nagusian liderrak izango ditugu alde batetik, bertako semea, Aitorre Lordi eta Zabaleta, bestetik Jaka eta Aranguren, eta lengoan kolpe oso txar bat hartu zuen Jakak, Irungo partidan, baina tira, behintzat, ez zurrik eta ez du hautsirik, eta eragozpenik ez, bihar jokatzeko, Abel. Ala diote, bai, momentu nala ematen zuen, ikusi ginunagatik, irudiengatik, ba, izanen du pitzaduraren bat edo zer, ba, baino ez, dirudien ez astea eta mine izanen donoski, baino jokatzeko modun da, seinale irabazteko modun ikusten duela bere burua, beraz irabazido galdua itzakirik ez dau. Ea bada partida, bat eskaintzen diguten. Plazer bauzue, biarte, pasa Gabon. Gabon pasa.